da erreza izaten baina. Bueno, bari dira berriro prestatzen. Orio bakarri falta da. Eta Nadet Agirrek orantxe hartuko du estatxa. Hartu du dirudienez eta pronto dira. Lehen kaletik gogoratu Donostiarra, bigarrenetik Donostiarraun lagunak, hirugarrenetik Hondarribia, laugarrenetik Orio. Bandera txuria, Erne! Semaforo keinukaria, gorri, bai berdea! Bai, balekoa orain. Orain garbi, balekoa, bai. Ea ba, lehenengoz branka aurretik sartu duena hori jo izan da. Orain eize honekin behar da, lehenbiziko kaletik ikusten dugun Donostiarra babesa pixka bat izan dezake, baina segituan galduko duena. 20 segunduko lana eta Orioren branka aurretik. Orio laugarren kaletik. Donostiarra segundu batera, Arraun Lagunak eta Hondarribia bira, bi hauen artean burruka oso handia dago, gogoratu. Sailkaperan berdinduta ditugula 7 punturekin, eta azkenengoa playoffera jungo dela ETE Ligako eta Galiziako Ligako aurkariekin. Eta momentuz ETE Ligan estropada bat jokatuta, Tolosa aldea da lidera 9 punturekin, Zumaiak 8 ditu, Ondarroak 7 eta San Juanek 6. Galiziako Liga gaur hasiko da, hain zuzen, Boiron, Cabo da Cruzen estropada eremuan. Minutua bai dagoeneko, lanean hasi ezkeroztik, eta orain ikusten da ritmoak pixkanaka, ireki, hori oraindik bizi, eta mazazpi palat erdian, hori. Donostiarra errekuperatu da, kontuan hartu 3 segunduko zigorra duela, baina Orioren gandik hurbil, eta demoraldi honetan askotan gertatu den bezala, lau jardunaldi jokatuta, zatitu egin zaigu emakumeen txanda, Ibon. Bai, bueno, eta esango nuke dagoeneko 2 minutu terdi orantxe jokatu dela, eta Hondarribia eta Arraun Lagunak treneru bat galduta. Brankaz branka, Orio eta Donostiarra, lehenbiziko kalea ipatu dugu, eta hemen gertatzen dena da, hemen errepumpa eta kontrola eta sortzen direla, eta askotan, ura irakiten bezala ezten dago. ¡Tírate! ¡Ahora! ¡Largo! Palkari gabe, pestañari gabe, aurre horiek guztiek ere garbi dara matzate. ¡Vamos a mantener este bloque! Hau Natalia Tubio da. ¡Salto ahora! 1, 2... Ondarroa eta Arraun Lagunak atzetik, barkatu Hondarribia eta Arraun Lagunak burrukan, ontzi bateko atzerapenarekin. Eta Orio estropadaren burua hartuta eta hor sendotu nahia. ¡Vamos a meter el equipo! Horein eizea, estriborretik sartuko zaie, Eta patroiek kalkulatu beharko dute, bide galtzerik ez egiteko eta bar, pixka bat aurrea estriborrera zuzendu beharko dute. 13, 14, 15 kilometro orduko. Aholatua metro ordikoa. 2 segundu, hori Donostiarrari. Atzean Arraun Lagunak, segundo batzuk galtzen. Estira txarrak. Arraun Lagunaki gertatu zaio demoraldi honetan, behin ongi, baina besteetan lehenengo luzean galdu ditula segundu askotxo eta gainera hasieratik maten du arraunketa egokia hartzeko edo zailtasunen bat izan dutela, Ibon? Bai, bueno, Arraunen inguruan dagoeneko liga laurdena ere, joan zaigu, gezurra dirudien arren, eta ikusten dena da, guztiok espero genuen, momentuz, mailatik behera darugu, estropada on bat bai, erakutsi dugu, pasaden asteburuan, baina gaur ere 3. minuturako, bi treneru galduta eta bar, eta iruditzen zait, eta respeto osoarekin izan da, kezkagarria dela, beraiek aurten ematea espero zuten aurrera pausu hori, momentuz, eman ez dutelako. Lareun metro, baliza hurbil izateko, Oriok Donostiarrari 3, Donostiarrak Hondarribiri beste 3, distantzia hori zigorrarekin berdinduta geldituko litzateke, eta Donostiarrek kontuan hartu behar dute, hasierako gorabera horren ondorioz izandako zigorrak gaur, ontzi bat atzerago kokatzen dituela, ez? Orio bizi, 36 paladan, Orio, 35 pala terdian Donostiarra. Donostiako bi Arraun elkarten arteko lehiare hortxe dugu.
Donostiarra lehen kaletik, Donostia Arraun Lagunak bigarrenek. Quiero más amplitud. Ahora. ¡Oh! Natalia Tubio duzue, da entzuten duzuen abera da. Donostiarraren patroia. ¡Va, Joana! ¡Va! Aielin Arrazola eta Zeregi Joanketik. Estribor-rean. ¡Va! ¡Ahí! ¡Sigue! ¡Nos tierra! ¡Vamos a por ella! ¡Vamos a por ella! ¡De Miki! Hor garbi ikusten da bira. Ondarbiko arraunlariek aurrean pixka bat gehiago bilatzen dute Arraun Lagunak ekoek baino. Hor baliteke ere, toletak non jartzen diren hori ez dakigu. Askotan entrenatzaileek toletak gertuago jartzen dituzte eta gorputza berdin mugituta angelu gehiago hartzen da atakerako. Dudari gabe, hor sekretu asko dago. Pale neurriare bai eta... Mila eta mila, Miguel. Bueno, Erne, hor da horio. Bost eta 25. Ateratzen, Donostiarrarentzat, bost eta 28. Ziago azkarragoa Arraun iruditu zait. Lagunak hirugarren. Bai, bost. Donostiarraren azkarragoa iruditu zait hori horrena baino. Bost eta 31 eta Hondarribiarentzat, bost eta 32. 7 segunduko tartean, estropada erdian 4 traineru. 8, sigue, 9 y 10. Ahora equipo, escucha. Ea orain, maniobra ostean Donostiarrak segundutxo bat jandi hori hori. Cabeza, va. Beno, oraindik hortxe ikusko dituzte Donostiarreko estriborreak begiratu eta Y ahora, euren burua hortxe. Lehia bizi-bizian eta bete-betean sentituko dute. y cámbiame el chip. En 2, 1. Arraun Lagunak hirugarren, Hondarribiari traineru bat sartuta. Begira, atzeko bandera hori, Hor nola jotzen duen, orain bagorretik haizeak. 20 kilometro orduko, Bai. une honetan. Haizea handiak dira horiek. Pero largo final. Orain, galderak eta erabakiak hartu behar. Itxasoak, olatuak, laugarren kalekotik lehenbizikora bezala egiten du. Haizeak beste aldera. Zer egin, askotan entrenatzaileek hor eskumen osoa patroiari ematen diote, patroiak momentuan sentitzen duenaren arabera, eta karo, entrenatzaileak patroiarekin duen konfiantzaren arabera, erabakiak harditzala patroia. Bueno, Donostiarraren kasuan entrenatzailea hanketik ari da, eta hurbildu patroia, haue behar bada, lehen kaletik ari direla kontuan hartuz eta Arraun Lagunak urrutixeago zegoela, agian ireki pixka bat ziaboga ostean, olatua gero hobeto aprobetxatu alizateko, momentuz behintzat, hori horren abiaduran dator bigarren luze honetan Donostiarra. Bai, ziagoan iruditu zaite segundo bat jandiola Donostiarrak hori, eta orain, hortxe datoz. Eta Arraun Lagunak eta Hondarribiaren artean ziabogan bat Donostiarren alde, orain 5 segundo. Estamos ahí, equipo, guazen itxaso, Bizi orain, Arraun Lagunak, Ay, ataque. Segida gehiago horrekin bezala ikusten zaie orain Arraunean, barrurantz. Por delante, Ematen du, guazen bat. egindako lanari etekin gehiago ateratzen diotela Poparian Brankaz baino. Puta, soltamos. Lehen aipatu duzuna, Mikel, aurten aukeran goizotxo geratzen da treneru hori, irtera eman da bigarren minuturako eta treneru bat, treneru terdi galduta. Guazen equipo. Horiok errekuperatu du, Gente, ataque. ziabogan lortutako hirugarren segundu hori, 2-3 hor dabil dantzari GPS-a, Espalda y final. Arraun Lagunak hirugarren tokian finkatu da, 6-6 segundu Hondarribiari, Vámonos, Taide, cuerpo, Eta danak ere iruditzen zait, estriborrera bezala, Donostiarra nabarmen samar iruditzen zait. Hemen lehenbiziko kale honetan errepunpa eta sortzen da, izan liteke bere kalearen mugara behar bada, bai. Batetik horri, zikingune horri iskin egiteatik, eta bestetik aizeare asko baita bino kanpoan. Bueno, Donostiarra eta Arraun Lagunaken artean 5 segundu daude, zigorrarekin badakizue, hori asko gutxituko litzatekela, eta bigarren posturako lehia hori zabali dago, eta lehen posturako momentu zoio traineru badu guretan, eta beste traineru bateko errenta, beraz, bi dira zigorraren eraginez. Hoi, tamazazpi paladan, Bizkarra! haunadet. Hori da! Hor! Largo! Hor, Maialen arriba! Bizkarra, Ai! azken kolpe horren bila, ez da Ibon? Bai, bueno, Gaine! horre, evidentea dirudi, baina bizkarlana eskatzen da. Besoak, gihar motxak izaten dira eta azkar nekatzen dira. Eta hor, askotan ez beti, hankak eta bizkarra eta baliatu behar dira. 1 minuto a tope! Txikizenak esaten zegoen, atzea buru handi horiek, baita burua ere. Largo! Dana laguntzen du. Dena laguntzen du.
behar ere bai, behin nekea etortzen denen, alegia hor denarekin gorputz osoa. Nekea eta motivazio falta segurenik orain Hondarribiarrek izango dute, Urruti. Hirugarren den Arraun Lagunakek 10-11 segundo Hondarribiari. Hondarribia hirugarren kaletik ari da, baina asko geratu dira. Orio bere lan egiten ari da, eusten ari da. Hor kontua da, hasierako 3 segundo horiek bere biziko balioa izan dezaketela, Eta psikologikoki ere ikaragarria. Momentuz Donostiarrak 3 segundu hoien beharrik ez luke edo horren kargak eluke ondatuko haien bigarren postua, baina oraindik metroa falta dira, eta Arraun Lagunakek badaki hori eta postutxoren bat irabazi nahian ari dira Arraunekoak ere. Etorreran ongi Arraun Lagunak, Ondo. Donostiarraren gain gainera da. Oso ondo. Kalea defendatuz. Eta Orio buruan sendo. Orio garaipena nahi du gaurkoan ere. 5. jardunaldia da Euskotren Ligan eta gaurkoa 4. garaipena izango da Oriotarrentzat. Errenta ona dute. Donostiarra 2. Arraun 3. gero Hondarribia. Hor da Orio! Oineru bat. Bai Orio! 10-53. Bai orain Donostiarra. Eta oraintxe 3. Donostia Arraun Lagunak 10-53 Oriorentzat. Donostiarrak 10-56, beraz zigorrarekin 59 joango da. Hala ere utzi egingo dio bigarren postuari, bai Hondarribia oraintxe. 22 segunduko atzerapenarekin heldu dira Hondarribiarrak, 11-15. Begira jota, arraunlariak, Eta gauza nola joan diren ikusirik Ibon, Donostiarrentzat esan beharko dugu, gaitz erdi, ez? Eutsi egin diotelako gutxi denez bigarren postuari. Bai, hori da bigarren postu hori, zera horri eutsi dioten iruditu zait, horrek ez duela laguntzen hasieratik 3 segundu horiekin joateak eta animoari eta, erasaten diola horrek ere, bestetik estropada ikeragarriko gorra iruditu zait, Horiok tartea zabaldu bai, baina bigarren luzean, itzulerakoan alegia, Donostiako bitarreroek gogotik ez dute eta ara, horre luze arraunean, 37 palatik jetxin egin gabe, eutsi dio Horiok. Ondo eutsi dio, bai. Batipat esan daiteke Horiok lortutako abantaila hori, errenta hori, lehenengo luzean lortu duela. Hori da, lehenengo luzean, brankaz, irteran eta ziaboga horretik horre uneren batean ere bai, hori baliatu dute. Eta ara, ez da jakiten askotan hemen tartea noiz zabaltzen den, nahikoa izaten da minutu batean besteak baino azkarrago joatea, eta gero horri eusten jakitea. Jakitea edo asmatzea edo nahi dien bezala. Hemen dugu zelkapena, Horiok 10-53, 2. Donostiarra 10-59 eta 54, 6 segundu agertzen dira hor, 3 uretan ateratakoak, beste 3 zigorraren eraginez. Arraun Lagunak 3. tokian 11-01, 4. Hondarribia 11-15 eta guazen zelkapen nagusiaren bila. Horiok orain 19 puntu ditu Euskotren Ligako 5. jardunaldi honen amaieran. Donostiarrak 14, bien artean banatzen dituzte garaipenak, Horiok 4, Donostiarrak 1. Arraun Lagunak 9 punturekin da, Hondarribia 8rekin gogoratu. 12 estropada puntuagarri direla Euskotren Liga honetan, eta azkenengoak play-offa jokatu beharko duela Galiziako 2 ordezkari honenekin, eta baita ere hemen ETE Ligako 2 indartsuenekin eta uretan protagonistekin Sara Gandara lankidea. Itzi Olasagazti, zoriona. Bai, eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, zegu hemen gaude, baina ez dakigu nola dagoen itsasoa hor kanpoaldean. Bueno, egia esan juteko nahiko kale ona, baina bukatzeko bukaran beste aldetik olatuak geixio markatzen ziren. Baina, kosta zaigu eta gorra izan da, Ez dakit, egualdia, ura gorra, Suposatzot, estropadek aurrea inala, denboraldi aurrea junala, oso garrantzitsua dela gaur bezalako garaipen bat lortzia, ez da, aurkariak ere badabilelako. Bai, aurkariak badabiltza, gaur gero irtera faltsua eman du, eta hor 3 segundu da ibazetan, ez dakit azkenen bigarren zein geldituan. Donostiarra baita ere. Baina, gu ligan ja 5 puntu. Ea bihar beste puntutxo bat ateatze duen, da, liga behintzat bideratuta uste duen. Bihar etxean, Gipuzkoako txapelketan bezala, ez da? Bai, etxeko kanpua pixka tekniko izango olatua albotik daolako. Baina, gogotsu gaude, etxeko estropa eharraiteko iazko gora bera ikan gabe.
Gozatu zoriona. Bai, eskerrik asko zuei. Itziar Olazagasti benetan pozik eta herri fartxu dugu, Xabier Zukia jauna baitare, Oriotarren ordezkaria. Arratsaldeon eta zorionak, Xabier. Arratsaldeon da, eskerrik asko. Estropada bikaina, entzun dugu orain Olazagasti, egia esan branka sartu duzue errenta, eta gero hori kudeatzen jakin izan duzu, ezta? Bai, alaxe da, eta estropada hauek badirudi errepikatzen nahi diala aurten, ez? Ja gaurkoa 5. jardunaldia izango da, eta behin baino gehiagotan ikusitu, ez? Orio eta Donostiarra hor elkarrekin brankaz branka, eta bai, esaten genuen bezala, hola jungo da, urtia hola jungo da, batzutan alde batea, eta bestetan beste aldea. Bueno, eta astea bikaina zuentzat, Gipuzkoako txapeldun, gaur hemen Garaile Getxon, eta bihar etxean estropada berezia. Bilar etxean estropada berezia, egia esan, pena emateu banderak irabazi eta ezin ospatua, ez, herriei ezin eskenia, baina, bueno, bakigu hau jokua da, euretan banderak jokatzen dira, baina banderak bakarrik ez daude jokuan, eta hori ez da jolasa, beraz, errespetatuko ditugu noski, segurtasun arau guztiak, eta, bueno, izango da denbora banderak ospatzeko, eta gero, nesken festa handi hontan, ezinbestean gogora etortzen zaizkigu, 80. hamarkadan hori joan aurrenengo arraunkadak eman zituzten neska ailedanak, ez, gaur egun amatxoak dira, ez, eta, bueno, oso gogoan dazkau, haiek hasi zutelako, haiek eman zituztelako hori joan aurrenengo arraunkadak, eta gaur hemen ikusten ari gehan trainerua neurri batean haien umia ere bada, eta badakigu hala sentitzen duela, eta, bueno, Otizak 14 apostolu jarri zituen bezala, eta esatezunarek gehiago etzitzaizkio lakabitzen, gurire etzaizkio gehiago kabitzen, baina jarriko genituzke gehiago. Halaxe da, hamarkada luze bat, lanean beti gora, eta orain gailurrean da hori gozatu egin behar da. Eskerrik asko! Eskerrik asko zuei. Zorionak, eta bihar arte. Eskerrik asko. Oso ondo, protagonista gehiago baitare oraintxe hemen kluetako ordezkarien armailan, Ana Ostein zementxe dugu Donostiarraren ordezkaria. Bueno, arratsaldeon, bigarren, salbatu duzue bigarren postua, baina zer esan dezakezu hasierako zigorrari buruz, goraberari buruz? Bueno, pues, behaiek aizian, oantxe hortan hitz egiten nintzen beraiekin, eta esaten zuten, ez dutela entzun, oza, aiziala prestatzen trainerua, ez dutela entzun, hori, Donostiarra, Arraun, Hondarribi, eta orduan hartu diela pixka bat, bueno. Ustegabean hor. Bai. Bueno, hala eta guztiz ere, bigarren postua hor duzue, aurreko asteko garaipena handia izan zen, ematen du badagoela koska bat, Orio, Donostiarra, eta gero beste bi Arraun elkarteak, ez da? Arraun Lagunak eta Hondarribia. Nik koska hitz egitea ez nuke esango koska dagoenik. Osea, bueno, orain ikusten da Orio orain arte da nahi irabazi du. Aurrekoan guk irabazi genuen, baino justo igandean irabazi genuen, baino larun batean laugarren gelditu ginen, así que nik ez nuke hitz egingo koskataz. Bueno, bihar erronka berri bat eta gainera Orion lideraren etxean, motivazio aldetik hori pizgarri ederra da. Bai. Nik uste eta aurten, bueno, azkenean demostratu nahi dute neguan zelan gogorra egin duten, eta, bueno, eta hortan ari dira, eta oso ondo gainera. Ederki, eskerrik asko, eta bihar arte. Bale, zuei. Bueno, Ibon Gaztañazpi, argi dago Donostiarrak aitortu diote, ez da, ordezkariari, nolabait prestaketa lan horretan ustekabean harrapatu ditula epailearen azken abisu horrek eta semaforo aldaketak, ez da? Hala dirudi. Hala esan du, prestatzeko zeudela edo epaileari ez diotela entzun, eta hori ikusi da, haiek uste natural atzetik aurrera zetozela, eta bueno, hor kontua da, 3 segundoko zigor horrekin jokatu behar izan dutela estropada, eta bestetik orain arte entzundakotik nabarmenduko nuke, Ziarrolaza ez izan dakoa. Iruditu zaigu, estropada bereziki gorra, iruditu zaila denak dira, baina horre poparean eta bar lan egiteko dago, Arraunean luze eta lan handia egiterako barruraka ere. Trainerua ez da hola eta hola lantzatzen. Bueno, patroinen zelkapenean Astudio Kiru, Tubiok 2, Perezek 1, Nadeta Agirre 9 punturekin da, eta Natalia Tubi orain hurbilago 8 punturekin. Astudio gero 7 ditu eta Nerea Perezek 6. Hor duzue, zelkapen nagusia. Eta Oriotarrak orantxe hurbildu dira, ligako agintarien ontzira. Noski, hemen ere beste urte batzutan baino gomidatu gutxiago, funtsezkoak eta etxeko arduradunak. Bandera emate honetan ikurriña elegantea da gainera,
danak bandera guztiek dute bere izitasun bat, baina hemengoak tradizio handia du gizonezkoetan 42. edizioa eta emakumeentzat 12. Oriotarrak hortxe ditugu. Patroirik onenaren ere bai. Bai, 9 punturekin Nadeta Agirre goian da. Naiz eta gaur, estaineko aldiz punturik gabe geratu den, ezta, baina errenta bat zuen eta hor ere erregulartasunak izango du bere zeresana 12 estropa den amaiera. Eta orain, Arraunak altza eta bandera astindu baina dagoeneko dena jarriko dira, jarri espadira dagoeneko biharko banderari begira, Bai, eta esan dezagun, palmaresean hemen Getxon, San Juanek 6 ditula irabazita, 2013-tik 2018-ra, bata bestearen atzetik dena jarraian, eta gero baziren Orio, Galizia, Gipuzkoa, Getaria, Tolosa eta Zumaia garaipen batekin, orain bigarren kokatzen da, eta bakarrean palmares horretan Pasai Donibaneko traineruaren atzetik. Eta markari begira, urrutitxo geratu dira gaur, 10 eta 53, hemen 2015an San Juanek 10 eta 34ean egin zuen itsasmila erdiko lan hori. Errekor girorik ez da gaur, Ez da gutxiagorik ere. Ikurriñarekin hortxe da Nadeta Agirre. Zorionak Oriotarrentzat erregulartasuna erakutzen ari dira, gaitasun handia azaltzen ari dira liga honetan. Aste honetan Gipuzkoako txapelketa irabazi dute Ibon Gaztañazpi, eta irabazi ez dutenean bigarren. Hortxe, gainean Zierbenan bigarren luze horretan, eta Gipuzkoako txapelketari esan, gaurkoa baino, garaipen hitza esan daiteke, erosoagoa, hasieratik tartea zabaldu zutela, kanpoan 6-7 segundo bat zituzten, eta barrurantz, abantaila hori. Orduan ere laugarren kaletik, horri eutsi zioten, eta, traineru hori denboraldi hasierako igurikapen eta espektatiba danak betetzen ari dela. Ea Oriotarrak ikusten ditugun Arraunak goian dituztela, kokatu dira ontzi barruan, eta orantxe bertan patroiaren agindua. Gora Arraunak! Aupa Orio, zorionak, neskak! Gogoratu, gaur Getxoko 12. ikurriñan, Orio Garaile 2. Donostiarra, 3. Arraun Lagunak, 4. Hondarribia. Orain babeslentzat tartetxo bat, eta berehala gizonezkoen estropada izango dugu jokoan Getxoko 42. ikurriña.